8.000 baino ez dira. Hoietako batekin topo egin ezkero, munduko aurrelaririk onena apenas metro erdira izan duela esango dizu. Barra leitu duten asmakizun horren beharrik gabe, berak penaltia izan den edo ez, inork baino bizkorrago dakiela. Beste taldeko entrenatzaileak, zein jokalari zelairatu behar duen, entrenatzaileak berak baino azkarrago dakiela azalduko dizu, edo zelaiaren usainaz, baloiak zutoina jotzen duenean egiten duen zarataz, edo jokalariek beraiek zelaian elkarri esaten diotenaz hitzegingo dizu. Milioika futbol zaletu daudelako, baina bakarrik 8.000ek dutelako munduko ligarik onena horrelako zelai batean ikusteko aukera. Bizi futbola ipuruan, egin bat gure klubarekin, egin zaite Eibarko bazkide.